Listo. Bueno, egunon, eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko eta zorionak berriz ere. Eta gainera, gaur, noski, holaxe gaude, eta inoz minon gehiago, ba, herri ordezkariok, herritarren ahotsa dugunez, ba, zorion hoiek benetan eman nahi dizkizugu denen izenean. Lehenbiziko hitza gure neskakentzat. Uste dugu, ari diren bide horretan, oraindik ere poza handiak emango dizkigutela, eta haiei ere eskerrak. Eta nola ez, Kontxako bandera irabazita, eskerrik asko eta zorionak. Nola ez den diskursotarako eguna, kantatuko dugu pixkat. Kantatuko dugu zuen laguntzarekin, Ricardo, horriak favorez? Jesus Mari Mendizabal Bizargorri ezaguna dugu denak. Eta hor da Jesus Marik lan pixka bat egin du. Eta orduan zuen laguntzarekin, kantatuko txugu lau bertso ok, gehiagik kantatu nahi ez duenak, bintzat, azkeneko puntua, azkeneko bilderroa guzuletu kantatu. Eta ingo dugu brindisa, azkeneko bertsoarekin, ondo edurutu ezkero. Beraz, aurten berriro hemen txegaude, irugarren ezegidan, ene Kontxako bandera honek zepoza ematen didan. Hondarribian kanpaiak ere txoratu dira adibindan, deklaratua zerrian arraun, lanean zenbat egindan. Deklaratua zerrian arraun, lanean zenbat egindan. Hondarribia arro berriro, poza zora menekoa, guk trainerua lemixi eta txopan aldamenekoa. Txalo garrila bidazoako, arraun urtez urtekoa, milaka ezkerta gora gure, ama Guadalupekoa. Milaka ezkerta gora gure, ama Guadalupekoa. 2020a, irailak 13, hiru urtetan Hondarribia Kontxatik bandera hiru. Gutxi batzuok hementxe gaude, udaletxean testigu. Birusa biruz, pozaren poza, inorken diuko ez digu. Birusa biruz, pozaren poza, inorken duko ez digu. Onik onena jarrita ere, parekorik ezin topa. Gure mutilei deusek ez die, balentria hau oztopa. Txampain kopapan harturik beraz, egin dezagun gaur topa. Kontxan ama laugarren bandera, gure herriari opa. Kontxan ama laugarren bandera, gure herriari opa. Una. Txalo zegoiz. Venga, kanpon, jende gara. Josemi. Zer, bit, bueno. Ba, zer nintzu zatea. Eskertuta, pozik, joan den urte zaila honetan lehendabiziko gauza, demoraldia nola baitere salbatu edo ospatu izateko aukera izateagatik, Kontxako estropada ederra hauek, nahiz eta desberdinak esan jokatzeko aukera izateagatik, ba, zoriontzu gaude, eta gainera ba, indugun paperrakin, ba, zer gehiago ez, nik gehien bat, herritar eta bidasoatar guzti eskaini, gehien bat, ba, min gaizte honekin gaizki pasatzen nahi den pertsona guztiei, ba, egun politat pasatzeko aukera eman balin bat dugu behintzat, ba, uste dut egindako lana guztiak balekoak izango diela. Arraunlari, entrenadore eta direktiba ondilo niri nire esker beroenak eman,
eta herri guztiari berdin, zuek zarete ordezkari gaur hemen, jendeak ezin dugun gurekin, baina, bueno, ospatzeko aketorriko dira, zailena bandera ere bastia zen. Eh? Mila esker guzti hori, eta opoin jarbi. Bueno, nik, azkeneko bi hitzak, bat, eskertzen dugu jendeak bihotzez ospatu nahi duen hori kalian ospatzeko ditugun trabekin, ba jendeak egiten duen alegin hori, ez? Ba barrendik bizitzeko minones hainbeste jendea metatzeko. Eskertuko dugu gaur ere denak hori gogoan hartuta, ez? Hori betetzen balin badugu, denak ari gera elkarrekin eta denak egin behar dugu elkarrekin horren aurrean eta pandemiaren aurrean eta lehen behar dugu. Ta hori dela eta saiatzen ari gera orain streaming bidez eskaintzen, ba onara hurbildu ez daiteken jendeari. Eta noski, azkeneko hitza Brindis eginez klink-klink egin gabe, minun bai, esan beharko dugu, ez? Gora, Ama Guadalupekoa! Gora! Eta gora Hondarbila! Gora! Orain. Bai, txintxin gabe, horrela. Venga, anez, kampeon. Hori da. Bueno, ba, zorionak. Bai, venga. Eta gure buruari, denak zorionak. Hori da, bai. Onda, Manex. Manex, batzen. Venga, Mikel, atera. Venga, batzen, hiruak. Venga, Manex, torri. Onda, Aixa, ¿qué? Bueno. Thank you.
Bueno, bagila zan oso oso egun polita. Goizetik ba nahiko nervioso geuden, ilusio handiekin, baina bestaldetik ere presio pixka ba genukan, ba aurreko gandean aurretik sartu ginelako eta horrek presio ere sortzen dizu, baina gero nik uste dut estropada hasita pixka askatu garela guztiak, ikusita ba trinerua nola junden kanporaka eta ja ziabogata gero ja ikusi dugu denak nahiko ziur zela estropada irabaztia. Eta bueno, holako egun bat, ba, beti da amesten duzun egun bat, eta urten horren urte berezia eta zaila izan da, ba, herritar guztiai holako garaipen bat eskaintzia, ba, guretzako oso oso arro sentitzeko gauza izan da. Bai, kontxa... Bai, tristia izan da alde batetik, baina beste aldetik igual desberdina eta oso ukigarria izan da guretzako. Azken finean, Ramplan eta elkartu gara, ba, klue osatzen dugun pertsona guztiak, neska, mutil, arraunlariak, direktibakoak, eta esatik zut, alde batetik an, ba, sumatzen zen jende falta hori, baina beste aldetik an ere oso unkigarria eta oso polita izan da guretzako. Bai, dudik gabe. Badakigu herria hor daula aste guztian eta urte guztian jendea beti ziten ditugun estropa horietaz pendiente egoten da, indar guztiak jasotzen ditugu, aste guztian zehar jendea beti galdezka nola gauden, eta bueno, alde horretatik animo faltan ez gaude, hori etzen atxakila izango irabazi ez ezker. Eta indarrez hartzea ez, ligako azken txampa, eta... Bueno, gaur ez du horretaz pentsatuko, ez dut uste erderaz esatu dute labarizia rompel zako, gaur ospatu beharra dago pixkat behintzat, alde neurrilan, pixkat deskantzatu denak, buruak, bihar jai ingo dugu, deskantzatu ingo dugu, eta azte hartetik aurrera ziko da ligan pentsatzen berri. Vale, mi ya es que soy. Listo. Sube.